Bueno, gaur gurean gonbidatuen txokoan, sua enparantza dugu, baina sua norbait zaigu, ezta? Nik uste nun bezinatela, Zorionak zuri, zorionak zuri. Beti, zorionak zuri, zorionak beti. Zorionak sua enparantza, zorionak beti. Errepikatzaia zarelako, Kalaskan. Bigarren aldia. Orain bai, esan dezakegu, gure gonbidatuen txokoan, sua enparantza! Zorionak, zu basabiltza, etapa batzuk izten, beste batzuk zabaltzen, adibidez, irabazi arteko 5. denboraldia bukatu da. Zer gertatuko da? Zinet esan, bestela grazia guztia galtzen. Bai, spoiler. Baina, bueno, ikusiko ez, drama pila bat ator, baina aldi berean oso polita da. Zuri arenek zer eman dizu? Arenek eman dit pila bat, eman dit bizitza berri bat, azkenen bizitza berri bat, aukera pila bat, ateak irekizkit, zirkoa etorri da gerora, orduan gauza asko eman dizu. Gauza asko. Eta irabazi arteren ikusi dugu denboraldi honetan beste norabide bat hartu duela, helduagoa, hildako bat dago. Gustatu zaizu? Bai, egia niri kostatzen zaidala asko ikustea ikusle bezala. Eta egia da urten saiatu naizela beste tramak ez jakiten hainbeste, behintzat nire zatiak ez direnak ikusteko ikusle bat bezala. Aktore lanetan ikusi zaitugu, baina baita gure zirkuan, dantzaria zara, eta orain epaile. Nola da, standan egotea epaile gisa? Ba, izan da kriston esperientzia, egia esan, ikasi pila bat. Egon naiz Ilenia Baglietarekin, Aketzakin, eta beste batzuk ezin dudanak igual esan. Lizkarren bat egon da partaideak epailearekin? Ez, bai egon direla tentsio puntuak edo esatea ez dut ulertzen zergatik indezuen hau. Egia da askotan ere eukitugula gure txokeak epaimaikiden barruan. Bai, Osa, bat esate ez nik nahi dut hausal bat eta nik beste bat eta abertze egiten dugu. Bai, bile gara, kritiken inguruan eta epaimaikidea ez da izer, kalean, kritiken inguruan ere galetu izute. Egin dizute noizbait kritikaren bat ez duzu nahi izaztuko? Ba, botako eta... Bota. Bueno, aurtengo korrikan jasoet kritika baino ez dakit. Ez dut inoizuki haterrik, eta iritsi zain mezu bat nahiko kontudanik lekukoa eraman nula nera nahiarekin. Eta iritsi ginen eta ez genuen inorrik ikusten lekukoa pasatzeko, eta klaro, korrika ez da gelditzen, orduan jarraitu genuen ikusi artean norbait. Eta gero atzetik etorri zian batzuk, eta agintzi guten, eta bale, etorri barkatu. Eta jazta. Eta iritsi zizaidan hortik 2 egunetara mezu bat Instagrametik. Jakin dezazula, korrikan gure kilometro erdia zuk egin zenula, eta lotxagarria zaiz. Eta bai, hori izan da azkeneko kritika. Zuk izan duzu kritikarik? Bai. Bai. Pilo bat. Aber, beti ongo da jendea gustatzen zaiona, ez zaiona gustatzen egiten dezuna, orduan. Bueno, sua, gaur gu ere, epaimaikide jarriko gara, ongi etorriak guztiok, Fama Showra! F, flexibilitatea. Txan. A. Ahotsa. Oso ondo. M, matematikak. Eta A, aurkezpena. Hello, my name is Anepe, in English, trilingue. Eta nik nahi dut munduko animalia guztiek hitz egitea. I'm from Elorrio! Kaixo, Aritz Mendiola naiz. Gernike! Eta nahi dut munduan gozerik ez egotea gehiago. Bueno. Zeran 4,9. Kaixo zuen parantza naiz, Donostiarra, Antiguotarra, eta nire maskota potxoka bada. Antiguo! Antiguo horregaitik 4,9. A ver. Ai, ya, listo. Situazioa. Hombre, ya. Krak eta guzti. Aipa. Takata. Aritz. Gezurra, amar. Venga. Ole. Iepa. Amar. Hensako, hala, venga. Hor dagoen pantaila hortan nire zoritxarrerako 4 zifra agertuko zaizkit, eta zifra horiekin beste zifra batera hurbildu beharko naiz. Karo, hemen egin behar dira biderketak ere bai. Orduan, oraindik ere ez dakitedanez, eskerrik asko. Kanpora. Aritz, txero. 25 bider 7 ez, 25 bider 9, ken 4, ken 7, ez? Gut? Benetan izea. Ze! Keba.
Que va, zero. Ke ba. ¿Cómo que amar? Horrela, begira. Tañoiz espada etorriko, gera dadila lastana. Ia. Orain bai. Irrintzi horrekin. 4,9. Libran adia horretatik gutxienez, taurran ez datela larro sarantzek, azken erarte. Hori Benito Lertxundi da. Bai! Bueno, Aritzek tarta banatzen digun bitartean, mila esker horregoteagatik, eta jarraitu zuen parantza, zare sozialetan, bai, Aritz Gure Bentola, bai. Anepe, Kalaska, txin, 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 txin.